salduei esker, Euskal Herriko pertsonaia mitologikoen antzezpena ikusi halko dugu. Baita eurei buruzko kondairak entzun ere, gure olentzeroren historia hobeto ulertu ahal izateko. Kaixo! Badakizuen nor naizen? Ni Mari Teiatuko naiz. Olentzero eta Mari Domingirekin bizi den laguntzaile bat. Nik aurrei jausten zaizkien hortzak hartzen ditut eta oparitxo bat usten diet. Badatoz zanpantzaren arranak. Beituk nortzuk heldu diren, galtzagorriak! Gera zaitezten nirekin batera. Atzetik lau elementuak datoz. Sua, ura, lurra eta haizea! Begira, olatuek Eskoziatik printzesa ederra dakarte. Anbotoko Mari, haren suzko gurdiarekin. Aurten ere, gentilek harri erraldoiak dakartzat eskuetan. Emakumerik ederrenak gurera etorri dira, lamiak. Badatoz gure trikitiza eta panderoa giroa laituz, eta atzetik sorginak! Aurten ere, momotxorroak gure artean ditugu.
Gau honetan, Kaizarranka ezin izan dugu alde batera utzi, itsasoarekin dugun lotura ikurra baita. Arkoteko arraunlarik hementzuek dakarta kutsa. Soldadu beldurgarriak hurbildu zaizkigu gaur ere, monjeekin eta hoiek harrapatutako sorginekin batera. Olentzero lagun berezia ekarri digu, Basa Jaun, basoetako jauna, berarekin batera artzainak datoz. Beratzetik, tartalo, artzainak harrapatzeko gogoz. Gaur ere, txistulariak ditugu gurekin. Eta azkenik, Plentziako gure Olentzero eta Mari Domingiri harrera beroa emango diogu txalo bat, mesedez! Antzezpena hasi baino lehen antolakuntzatik hitz batzuk esango dizkigute. Antzezpena hasi baino lehen, antolakuntzatik hitz batzuk esango dizkigute. Gabon, Plentzia.
Lehenik eta behin antolakuntzatik gabon zoriontsuenak opa dizkizuegu. Gainera, hainbat hilabetetan zehar prestatzen egon garen antzezpena gustoko izatea espero dugu. Antes de nada, desde la organización queremos felicitaros las fiestas. Además, esperamos que os guste la representación que hemos estado preparando durante estos meses. Zorionak eta urte berri on. Eskerrik asko, Mer. Begira nortzuk ditudan nirekin, galtzagorriak! Hauek ere Olentzero eta Mari Domingirekin bizi dira, eta opariak prestatzen laguntzen diete. Oso langileak dira, baina batzuetan bihurri samarrak ere. Baina, bueno, zer gertatzen da hemen? Bihurrikerietan zabiltzate? Bueno, ondo portatzen bazarete, ipuin bat kontatuko dizuet. Baina, zuen hitza eman beharko didazue, ados? Ez dut ondora. Antzina, Europako leku polit batean, herri zoragarria sortu zen. Herri horrek baso ederrak eta itzaz urdin-urdinak zeuzkan. Garai hartan, lurrak, urak, suak eta haizeak bata bestearen aurka borrokatzen ematen zituzten egunak.
Behin borrokatzeaz nekatuta, elkartzea erabaki zuten. Eta bat egite horren ondorioz, Herensuge jaio zen. Herensuge beti bakarrik eta goibel zegoen. Baina behin, olatuek Eskoziatik printzesa ederra ekarri zuten gure kostaldera. Herensuge eta printzesa maitemindu eta elkartu ziren, eta elkarketa horretatik Jaun Zuria jaio zen, Bizkaiko lehen jauna. Mari lurraren jainkosa da. Hau da, naturaren eta natura eratzen duten elementuen erregina. Marik gezurtiak, lapurrak eta arroputzak zigortzen ditu. Gehienetan, emakume eder eta dotore jantzita agertzen da. Baina Marik beste itxura batzuk har daitzeke. Zuetx itxuraz, susko egita itxuraz, edo odeiak arrastaka daramatzan saldi itxuraz ere har daiteke. Mari jainkosa Bizkaiko Anboto mendian bizi da.
sugar eta sorginak bere morroiak dira. Kristo jaio aurreko garai hartan, gentillak bizi ziren gure lurretan. Gure arbasoiek trumoia, eguzkia eta lurra gurtzen zituzten, baina gehien gurtzen zutena Mari Jainkosa zen. Gizon haundi eta basati hoiek pozik bizi ziren Aunamendiko bi aldeetan. Gentillak oso indartsuak ziren, eta euren indarra erabiliz, argia handiak mugitzen ematen zituzten egunak Aralarreko zelaietan, euren ahalmena neurtzeko. Harri hoiek gaur egun megalitoak dira, besteak beste gentilarri. Baina ez daitezte beldurtu, indartsuak eta erraldoiak izan arren, ez dira txarrak. Gentillekin batera, artzainak bizi ziren, eta gaur egun bezala, egunak ematen zituzten mendiak, euren ardiekin batera. Beginak nor dagoen artzainekin batera? Basajaun da! Badakizuen orden Basajaun? Basajaun basoetako jauna da. Oso indartsua da, altua eta bizarduna eta hige luzeduna. Baina begira, nor dagor? Tartalo da! Tartalo begi bakarreko gizon itxusi bat omen zen.
Aitzulo batean basoan bizi zena, mendiz inguratuta. Esaten dute, ardiak eta gizakiak gianez elikatzen zela. Seguruenik gure artzainak jateko asmoz etorri dela. Lamiak edo itsaslamiak oso emakume ederrak ziren. Lamiak errekasuloetan egoten ziren, urrezko orraziarekin ia orrazten zuten, eta oilo hankak zituzten. Artzainak lamiez maitemintzen ziren, baina benetazko emakumeak ez zirela jakitean, artzainak maite minez hiltzen ziren. Diotenez, hortzadarraren mutur bakoitzean, lamia bat dago ia orrazten, eta eguzkiak lamiaren adatzean jotzen duenean, sortzen da hortzadarra.
Herrietan eta basoetan beste andre misteriotsu batzuk ere bizi ziren, sorginak. ¿Se le puede poner la luz un poco más oscura? A ver, en plan que no se le vea tanto. Sorginak Mariren leizetako neskameak ziren. Gauerdian boteretsu bihurtzen ziren, eta goizaldean oilarra kukurruku jotzean sorginek indarra galtzen zuten. Euskaraz oiuka. Sorginen erratzagu dauzkagu, erretzen ituzten sorginen harima ez da galdu, erretzen ituzten sorginen irrifarra garagu. Ilargi betea zegoen gauetan, hainbat herrietako sorginak mendian batzen ziren. Orduan, akelarrea egiten zuten akerbeltzarekin. Akerbeltz lurraren barruan bizi zen eta mendian morroi asko zituen. Besteak beste, sorginak.
Momotxorroak antzinako Euskal Herriko gudariak ziren. Burua estalita zeramaten, eta itxura beldurgarria zuten. Oso indartsuak eta ausartak izan arren, apur bat kokoloak ere baziren. Begira, begira, monjeak momotxorroak pozoitu nahian dabiltza. Antzinatik Euskaldunok lotura estua eduki dugu itsasorarekin eta gura arrantzaleak izan ziren itsasbidaia luzeak egin zituzten lehenengotarikoak. Euskaldunon artean ohitura denez, eguneroko lanetik kirola eta folklorea jaio ziren. Eta horrela jaio zen besteak beste Lekitxoko kaizarranka dantza. Gaurkoan egingo dugu Xabier Aranaren omenez. Zalo bero bat, mesedez. Lehen esan dudan bezala, gaur berezia da. Xabier Aranaren omenez delako.
Eta honela, Euskal Herriko pertsonaia hoiek dantzan ibiltzen ziren gau eta egun. Baina behin, halako batean, aurretik inoiz ikusi gabeko argia antzeman zuten zeruan. Gentiek, beldurraren beldurrez, betiko urrun joatea erabaki zuten, gentil batek izan ezik. Horrek Olentzero zuen izena, eta gentilen artean ausartena zen. Olentzero konturatu zen lur hauetako bizimodua eta ohiturak aldatuko zituen norbait etortzea zegoela. Eta horregatik, Olentzero herritar guztiak bildu zituen eta Jesusen jaiotzaren berri eman zien zera esanez. Oso pertsonaia altsua jaio da, kismizenekoa. Hemendik aurrera, gure trikuarrietan eta basoetan bizi beharko gara. Baina gure pertsonaiek ez zioten Olentzerorik kasu handirik egin. Eta dantzan jarraitu zuten. Orduan, Olentzero etzita basora joan zen bizitzera. Bertan ikaskin bihurtu zen, eta gentil izateari utzi zion. Baina gure Olentzerok arrazoi zeukan eta gertaera ikaragarria bizi izan zuten.
Inkisizioak gure sorginak harrapatu zituen, momotxorro gudariak los zeuden, monjeek pozoitu zituztelako, eta horregatik ezin izan zituzten sorginak askatu. Baina ezustean sorgin batek ihes egitea lortu zuen, bere izena Mari Domingi zen, eta Euskal Herriko pertsonaia guztiek bezala ez zuen olentzero sinistu. Baina monjen eskuetatik sorgin bat askatzea lortu zuen, eta biek batera momotxorroak esnatzeko edabea egin zuten. Sorginek momotxorroen laguntza behar zutelako momentu hartan. Luze borrokatu ostean, momotxorroek soldaduak menderatu zituzten, eta sorginak askatzera joan ziren. Borroka hori irabazi ostean, momotxorroek euren adarrak erabili zituzten, eta gure lurretako herrietara dei egiteko, eta Oiz, Sollube, Ganeko Gorta, Kolitza eta Gorbeia mendien tontorretatik egin zuten. Arrez gero, mendi hoiei, bozineroak edo deiadar mendiak esaten zaie. Momotxorroen deiari erantzunez, zanpantzarrak etorri ziren, eta arranak joz arrisku guztiak usatu zituzten.
Lasaitasuna bueltatzean, herritarrek uste izan zuten Olentzerorekin zorretan zeudela. Lehenago kasurik ez egiteagatik eta Maridomingirekin egoera zabaltzeagatik. herritarrek erabaki zuten Olentzero eta Maridomingiren eskultura handia egitea haien omenez. Ordutik urtero, Gabon egunean Olentzero eta Maridomingi menditik herrira jaisten dira eta horrela Kismiren jaioteguna gogoratzen dute herritarrekin batera. Arratsalde partean, herritarrek eskulturei su ematen diote, herrirako bidea aurkitu dezaten zutargiaren laguntzaz.
Orduan, gure arbasoek urteetan egin duten moduan, gaurkoan guk ere, Mari Domingi eta Olentzerori gure herrirako bidea erakutsiko diegu. Gure aitita mamen ohiturak jarraituko ditugu. Eta herriko ipuin zaharrak denon artean gordeko ditugu. Agur Olentzero, agur Mari Domingi, eta datorren urtera arte. Eta gogoratu, Gabon gau honetan, Euskal Herriko etxe guztietan itxarongo zaituztegu. Agur! Gurekin nahi duela atera beharko dezu bonazarrori, ator zure bilanen bieni, ator zure bilanen bieni. Txonta gurtu dezagun Belenen jaio den haurtxe derori, haurtxe derori. Begira horri, gurekin nahi duela Belen etorri. Amaitzeko eskerrak eman nahi dizkiogu ekitaldia ikustera etorri zareten guztioi. Olentzero eta Mari Domingiren antzezpena parte hartzen dugun guztien izenean, hau da, zanpantzarrak, gentillak, artzainak, trikitilari eta panderojoleak, sorginak, tartalo, lamiak, momotxorroak, mari, galtzagorriak, txistulariak,
txalapartariak, basajaun, akerbeltz, dantzariak, soinu arduradunak, argiztapen arduradunak, PTB-ko lan taldea, antolatzaileak eta kontalaria. Aipamen berezia egin nahi diegu ere, Idoia, Rosa, Esti eta Inigori. Mila esker! Zorionak eta urte berri on, Plentzia! Ea datorren urtean ere elkar ikusten dugu! Gabon!